Uda iristear da, eta temperaturek gora egiten duten heinean, denok hasten gara leku freskoen bila. Egia esan, Debabarrenean sorte handia daukagu. Deba eta Mutriku bezalako herriei esker, minutu gutxitan pasa gaitezke kale bero batetik itsasoan bainatzen egotera. Baina agian, askok ez dakite gure eskualdean hondartzatik haratago badaudela bainu bat hartzeko txoko txikiak. Eta gaur, Debabarreneko udako txoko horiek ezagutuko ditugu. Goazen! Esan bezala, gure eskualdeko bainurako tokirik ezagunenak Deban eta Mutrikun dauzkagu. Saturraran hondartza, Santiago hondartza eta Mutrikuko igerileku naturalak milaka lagunen topaleku bihurtzen dira udan zehar. Hala ere, badaude hain ezagunak ez diren txoko batzuk. Adibidez, Deban, Lapari eta Hondarbeltz hondartzak dauzkagu. Hauek lasaitasun gehiago eskaintzen dute. Bestalde, Mutrikun, Debatik oinez joatean alkoleako kala txikia daukagu. Normalean surflariz beteta egoten dena. Ez dira Karibeko hondartzak, baina gure hondartzak utxunak dira. Debabarrena zeharkatzen duen Deba ibaiak eta haren adarrek urteetan eman dituzte freskatzeko txokoak. Eta naiz eta leku hauek guztiak ez diren gaur egun bainurako erabiltzen, badaude oraindik ere mantentzen diren txokoak. Beran Errekalde igerileku naturala gutxi gora bera 2010ean jarri zuten martxan, baina ikus dezakezuenez ez dago erabiltzeko moduan. Eragina izango du, pentsatzen dut, 2015ean hemen Ongarain ireki zituzten ur-txorrota hauek, gainera doakoak izan da. Bestalde, 2024an Ongarain ere igerileku ez-estaliak ireki zituzten, baina hauek ordainpekoak. Ur-txorrotak eta igerilekuak zapatu hontan ekainaren 13an irekiko dituzte. Eta iraiaren 13an itxi. Maiabian busaren ur-jauziak dauzkagu. Hauek paraje itzel baten daude mendian gu oraindik ez gara heldu, baina heltzen bazarete partekatu gurekin. Badazpada hemen lagatzen dizuegu kokapena. Maiabian ere, herrian bertan parkearen ondoan urtero ur-txorrota jartzen dituzte. Egonadi, laizter irekita egongo dira eta. Eibarren toki ez ezagun hau daukagu. Ez asmatu non gauden? Azitain pasa eta Ego ibaiaren bestaldean kokatzen da Murrategi auzoa. Eta hemen daukagu putzu sekretu hau. Momentuz ez du jende askok ezagutzen, beraz, bideo hau ikusten ari bazara, gorde sekretua. Urrau Aiaga Errekatik dator. Auzotarrentzat Aixa bezala ezagutzen dutena, eta esan bezala putzu itzel bat dago udan bainutxo bat hartzeko. Eibarren betidanik ezagutzen ditugun Ipuruako igerileku ez estaliez gain, badaude txantxazelain ur-txorrota batzuk. Orain dela pare bat urte jarri zituzten martxan, eta aukera ona da ere herrian bertan bainutxo bat hartzeko. Soraluzen Sagar Errekako putzua topa dezakegu. Errekaz gain, zuhaitzez, landarez eta orokorrean naturaz inguratutako toki polita da. Herritik pixkat urruti dago eta oinez etortzean, bidetxo bat badago, baina merezi du. Eta udan bainutxo bat hartzeko toki paregabea. Bestalde, Etxaburueta kaleko ur-txorrotak dagoeneko zabalik daude. Hauek ere, soraluzetarrei, erretik atera gabe, freskatzeko aukera ematen diete orain dela urte batzuetatik. Mendaron Presape daukagu. Presape Kilimon ibaiak dakarren urarekin sortzen den putzu natural bat da, eta hemen denbora asko pasa dugu Mendaro Arrok. Mendaroko ur-txorrotak hemen Ospitalebeko parkean kokatzen dira, eta hau ere ume askoren topaleku izaten da uda guztian zehar. Ikusi duzuenez, herri bakoitzean ahoz-aho transmititzen diren txokoak daude. Denek ezagutzen ez dituztenak. Inguruko jendeak gomendatutakoak. Horiek dire askotan onenak. Eta normalean ez dira Google Mapsen agertzen. Beraz, uda honetan beroa egiten duenean ez dugu zertan urrutira joan behar. Debabarrenean bertan baditugu itsasoa, hondartzak, ibaiak, itzalak eta freskatzeko txoko ugari. Batzuk ezagunak dira, eta beste batzuk ez hainbeste, baina denek dute gauza bera aman komunean etxetik gertu ditugula. Eta hori askotan luxu bat da. Hau izan da dana gaurkoz, bitartean sartu tokitxo.eusen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!
Qué lindo. Patito. Debabarrena zeharkatzen duen. Wow. Hotza.